beste 3. postu bat, baina gaur bai sentsazio txarrak ikusi zaitut, edo behintzat ez daude kontent. Ez nago oso pozik, egia esan. Beste hainbat gauzengatik baita karrera bastante desanimatuta indet. Baina, bueno, gero atea da mozketa bat baita eta saiatu geha aurrak ajuten, baina alare ez da nire egun hobena izan. Eta, bueno, alare saiatu geha alde egun hobena egiten pues, ginean 6 o 5 así que, bueno, hoxe. Egun hona edo txarra izan, baina demostratuzu txarra edo ona izanik aurrean zaudela. Bai, osea, naiz eta valorazio negatibo izan, bueno, saiatu geha gauz txar horiei azken gauza alde positibo jateatzen eta horrekin aurreak egiten. Laria jundanean, bai ikusi dugula, gaurkoan bai gariak pedalka da zuela eta aurrera ezin izan duela inorrek bere errenta berreskuratu. Bai, hori da, azkenen beha aurrak asaitu eta inorrek ez du bere gana, ez da inorrez da bere gana jun. Orduan junda pixkanak kaminetuk hartzen eta egia da justo pelotoien paroi bate ondala. Orduan horrekin aprobetxatu eta minutu gehi hartu ditu. Zorionak. Eskerrik asko.